Ez dakit inoiz kontatu izueten, kriston txokolatezko gaieta goxok iten ditutela. Ez daukat meritu berezikan, ze interneten jarritako errezeta batekin ite ditut, baina oso goxok atetzen zaizkit. Bideo ikusten nahituko zetenetako batzuk, seguru nere gaieta probatu dituzuela. Gustazue komentario bat esaten baietz, egia dala, oso goxo daudela. Bestela neon sortu beharko ditut kontu faltsu pare bat, komentario guzteko. Kontua da, atzo konturatu nitzala, etxen labe berria jarri zutenetikan ez ditutela gaietakin. Eta pentsatu ez baspaldiko partez eta labea probatzeko gaietak itea. Eta ja de paso, bideoa grabatzea zuei esplikatzeko nola iken dian txokolatezko gaietak. Txokolatezko gaietak goxokiteko behar deuna, hau da. 3 arrautza, 250 gramo mantekila, azukre txuria baso erdi bat eta beste erdia morenoana, azukre morenoa, txokolatea noski, eta 500 gramo irina, legami poltsa batekin. Lehenengo arrautzak botako iteu. Gatz toke bat ere bota behartzaile, ez dakit oso ondo zergatik, baina horreztetak ala jartzezun. Arrautzak prest dauzkagula, mantekila gehituko diogu. Mantekila mikroondasen urtu dut pixkat, baina ikustezuen bezala ez guztiz, bale? Hola, bigunduta gelditzen dela nahikoa da. Eta baina azukrea gehituko diogu. Eta bain, nasketa honi pixkanaka irinan 500 gramo gehitzen jungo gea. Puntu honta iritsitagon, nik barilla hau, eskuzko barilla hau aldatu iten dut, eta honekin segitze dut. Askoz ere errexagoa da honekin itea. Eta hoxe da irin guztia gehituta geratzen den masa. Oain faltako litzaigukena da zatirik importantena, dala txokolatea gehitzea. Nik gutxi gora bera botatzen diot tableta terdi, baino pixka bat gutxi xogo. Eta egiten dutena da zati bat urtu eta beste bat zati txikitxotanin. Rezeta originalak berez etzun jartzen txokolate urtua botatzeana. Hoi nit gehitu dioten zerbait da. Baina nik uste beste toke bat emate jola eta, eskeni oso txokolate zalea naiz. Txokolate urtua bota eta pixkanaka nastu ingo genuke. Nik lehenengo txokolate urtua nasten diot eta gero zatitxok bota. Eta buelta gehiago. Eta, masa pixka bat gehiago mareatuta. Listo! Prest! Eta bukatzeko azkenengo pausoa bakarri falta zaigu. Masa hartu, bolatxokin eta bandejan jarri eta labera. Ez zaizue masa guztia bandeja takada baten kabituko, txandakin beharko dituzue. Eta bolatxok bandejan jarri aurretik, masa ez pegatzeko irin pixkat botako deu. Oain bandejan ikusten hauzue? Eta orain ez, bandejan irina botatzeaz gain, eskutan ere pixka bat ematea komeni da, bestela masa eskutan pegatze da. Eta jazta, borobiltxok iten hasiko gea. Bolatxokiteko masa hartzen dezutenen, fijatu txokolate zatitxon bat badaukan, edo ez daukan bate, hoi ere zuek jun pixkat kontrolatzen. Eta listo, labera. Pixka bat idea egiteko nik nire labea jartzen dut hor, eta gutxi gora bera 200 gradu baino gutxigotan. Eta bain mametxen hau, gaietak bigilatzen. Eta labetikan aterata itxura hau daukate gaietek. Errezetan jartzen duen denborai ezin kaso gehiegi, hobena da ikusten jutea eta kontrolatzea zer horrek. Hauek adibidez 6 minututan euki ditut laben, eta perfecto egongo dian ikuste. Labetikan ateratakon, hoi bai, eukitzen dut pixkat ozten, bandeja, ze bestela pegatuta gelditzen dira, orduan. Minututxo batzuk ozten utzi ez asko, Osa, 5 minutukin nahikoa da. Eta gero, hola, espumadera batekin atera eta bandeja baten jartzen ditut. Pegatuta gelditu dian zatitxo kentzeko pixka bat pasa. Eta beste takada bat ileko, prest! Errezeta probatzea animatze baldin bazeate, esango jazua gaietak onak edo txarrak atera zaizkizuen. Eta hoxe da dena gaurkoz, eskerrik asko bideo ikustegatik eta hurrengora arte. Aio!